Eragin soziala hizkuntzen erabilera sustatzeko erakundeetan, nondik datorren bukaeran aipatuko dizuet, ez dudalako baldintzatu nahi Italia, ez? Oroar, hau planteamendu teorikoa da, orain azalduko dizuela dena, baina badator eskuarte batetik, proiektu batetik dator. Eta proiektu horretatik garatu dugun lerro batetik, hain zuzen ere. Beraz, esango dudan honek badu sustrai bat, badu enbor bat, eta, ausartu gara hitz egitera maila hauetan hortik atera ditugun ondorioak aztertuta gero, ezta? Ondorio batzuk aztertuta gero. Beraz, espero dut honek ematea pistaren bat eragileentzat eta honetan aritzen zareten guztiontzat baliogarriak. Hemendik aurrera garatu beharreko bide eta lerro berrietan, ezta? Euskara sustatzeko, hain zuzen ere, gure kasuan aipatzen den bezala erakundeetan, erakunde kontzeptu zabal bezala. Erakunde komertzialak, instituzionalak, industrialak, edozein motako erakundeak. Eragin soziala, gai klasikoa da guretzat, psikologia fakultatetik dator, eta hemen eskuarte bakatu ikerketa proiektu ezberdinen bitartez, gizarte psikologiaren barruan gai klasikoa da, berria ez dena, baina erabili ez dena, metodologia aldetik edo eskuarte aldetik, diseinuak, planifikazioa eta helburuak esartzeko hain zuzen ere horrelako eremu batean, ezta? Oroar, eragin soziala aztertuta dator, marketingan guk aztertzen du zintu diren tartean dauden fenomenoak eta aldagaiak eta bat, lortzeko aldaketa soziala, lortzeko aldaketa oroar, eta funtsian marketingaren barruan badute ezinbesteko tresna eta persuasioa dena, ezta? Bagaude sartuta, badabiltza sartuta, kanaletan eta bidez berdinetan jasotzen ari garela, egunero, zabitzen bat aldiz, mezu lortzeko aldaketa ezberdinak maila ezberdinetan, ezta? Eta, itxaso honetan gaude eta honetaz baliatu nahi dugu jakiteko persuasio erabilgarria dela, tresna zela, proposatuko dudan moduan, ezta? Eragina soziala, titulu ofiziala da, honena, erakundeetan hizkuntzen erabilera sustatzeko, baina gehitu dugu, tresna bada, hain zuzen ere, gaudelako, esaten bezala, horrelako itxaso batean, bombardeo honekin, hain zuzen ere, lortzeko aldaketak portaera du. Funtsen, eragin sozialari buruz hitz egiten dugunean, hitz egiten ari gara persuasioari buruz, sinestarazteari buruz, konbentzitu, eragin, azken batean zerbait zehatza lortzeko. Eta hau, gizarte mugimenduetan eta gizarte ekintzetan, eginkizunetan, hori buruz hitz egiteko beti hartu da kontu hori. Atzetik beti, persuasio egiten entuten dugunean, konbentzitu nahia entuten dugunean, beti lotzen dugulako entzutzen ere gorgoian dagoen irudi horrekin, ez da? Buru garbiketarekin marko esan dut. Eta bukaeran nahi duena da ulertzea honen atzetik dagoen egon daiteken erabilpen eta asmoa lortzeko aldaketak hizkuntza portaeran posiblea dela. Eta horretan beste leku batutan sartu dira arazorik gabe eta erakutsi dute zer egin daiteken eta nola egin daiteken. Eta hemen euskara sustatzeko, erabilera sustatzeko, ekarpen bat egin dut. Eta hori da pixat honen gaurkaren asmoa, ezta? Nahi duguna gertatzeko, nahi duguna garbi, euskara erabiltzeko gaidenak erakundeetan erabiltzan, hizkuntzan, euskara erabiltzan. Eta berriro, insisto, indarra ematen diot honi. Egunero gaude, itxaso batean, mezuen itxaso batean, nahi dutenak gure portaeran aldaketak lortzea. Eta publizitatea eta marketinga frogatu da eraginkorra dela honetan, eta erakusten digu
olako azterketak egin eta gero, eta ikerketa ezberdinak aztertu eta gero, publizitate eraginkorra dela, marketing eraginkorra dela, eta helburu asko lortzen dela. Ez, behar da, espero, edo guk uste ditugunak, beste batzuk lortzen ditu, baina eraginkorra da. Eraginkorra eraman daiteke alor honetara, gure ustez bai. Betiko arazoen aurrean konponbide berriak, askotan eta, azken moda honetan dela, gehiago entzuten nahi naiz, berrikuntza sustatzeko erakundetan, alegia eta beste ekimen batzuetan ere. Guk hori buelta baten diogu, eta plantetzen duguna da betiko konponbideen ondorioz, kasu honetan ez, hizkuntza garatzeko, hizkuntza eratzeko bizatean, bezik eta hizkuntza erabiltzeko, betiko konponbideen ondorioz ditu arazo berriak. Eta gaude, urdinez dagoen honetan, modu honetan, ez da. Adibideak soberan daude, eta hemen aipatu nahi ditut, ondorengoa esan baino lehen, zeintu diren guretzat aldagai nagusi klabeak guretzeko zergatik ez diren ematen, edo zergatik ez diren gertatzen ari zenbait aldaketa, espero ditugun aldaketak hizkuntzaren garapenean, erabileraren kasuan. Kasuak jarrita, denok ari gara pixka bat ikusten aztertzen, zergatik ditugu gelak beteta, euskeraz matrikulatzen diren ikasleekin, eta zergatik gero eta gehiago duela urte batetik ona ikusten ari garen fenomeno edo jarrera berri bat, jarrera ez, fenomeno berri bat. Eta da, euskaldunen artean, badago joera, adibidez, ikasteko testuinguruetan erderera jotzeko. Erderera jotzeko kontestu edo une informaletan. Une formaletan euskaraz egiten dute, baina une informaletan, hau da, klase hasi baino lehen, klase burreta gero, edo tabernan daudenean esaten, badago joera bat erdera gehiago erabiltzera, eta ari gabe egiten, 18, 20, 21 urte duten gaztei buruz. Ez 16, 15, 14 urte duten gazte aurren buruz, ez da. Orduan, zergatik gertatzen ari den hori, edo zergatik matrikuletan egon daiteken inbertsioa, zergatik gerta daiteke, aurten guk somatu dugu, zergatik matrikulazioa jaitsi da euskal taldetan, eta euskaldunak hasi dira erakusten edo koiunturala izan daiteke aurtengo fenomeno bat, baina ia ere jaitsi ematen, zergatik euskaldunak matrikulatzen dira erderazko taldetan, edo egon gaitezke, eta galdera da, egon gaitezke tendentzia joera berri baten aurrean, edo zertan gabe. Kontua da, horrelako fenomenoak ikasleena aipatzen ditut zuten Amerik gertatzen zaielako, 250 ikasle izan da, 250 euskarazko taldetan matrikulatuta, eta gero eta gehiago ari gara ikusten azken urtetan, batez ere azken urtean gehiago fenomeno ezarrita dagoela. Errealitatea da. Zeintu diren ikasle hauek nondi datozen zein den bere jatorria, bere testuinguru soziala, sozioekonomikoa, soziopersonala eta bat, horrek balintzatzen du, baina hori da, agian dugun zerbait, eta horri, eutxi badeu, pixkat ematen ari den egoera, pixkat enriku ez. Berdina gertatzen ari da, beste, testuinguru sozial txikiagotan, mikro kontestu hauetan, hau da, familia gertu mugitzen diren, edo gertatzen diren uneak, topaketak, ekintzak eta bar, berdina gertatzen ari da. Eta ez dut sartu nahi hemen, beste denbora asko balduko denuke, baina denok esagute ditu kasuak, non gurasoak euskaldunak izan da, zenbait gauza esateko adierazteko erdera erabiltzen da, gaztelera erabiltzen da, aurrei exigitu egiten zaie euskeraz egitea, bestaldetik frogatzen digunean, baditugula gure lekutsuak, gure momentuak, gure uneak erderaz egiteko aurrean, ez da. Beraz, ez gara eredugarriak, eta hor badira kontraesan pila bat, ez da. Eta, fenomeno hauek zergatik badagoen oroak joera hori erdera joteko eta bat, ikutzen ditugu oso azkar elementu hauek, guretzat aintzat hartzen ditugu ezinbesteko direlako ulertzeko ondoren ez da. Hizkuntzari ikuntza prozesu batean gaude, eta honekin batera ari dira kalitate estandarrak zehazten. Honek eguneroko erabileran nagusiki euskara gero, hau da, gazte edo helduak izan diren ikasi dutenen kasuan, sortarazten du segurtasun falta. Komunikatzeko segurtasun falta. Batetik hizkuntza berria delako, 40 urte ditu, hor egun batuaren kasua ari naiz, eta kalitate estandarrak ari dira aldatzen.
ateratzen ari dira arauak eta irizpide berriak, non aldaketa datoz eta gainera modu, maiztasun batekin, ez da. Badago estetika sozial bat, eta hau dira aspektu psikosozialak guretzat garrantzitsuak, badago estetika sozial bat, non zenbait une sozialetan egokia da euskaraz egitea. Edo euskararen aldeko jarrera bat erakustea aldarrikatuz erabilpena ingurukoen aldetik, ez da. Eta badira une zehatzak. Eta estetika sozial horren ikuspuntutik horrelako aldarrikapen bat egitea helburua da eta bere horretan bukatzen da. Eta askotan ez da iristen erabilera maila batera, ez da, normalizatu batera. Sustatzen ez den hizkuntzaren eragina, hau da, sustatu dena hemen gurean euskara izan da, bide ezberdinetatik, instituzio guztietatik, eta egon da hizkuntza bat sustatu ez dena. Eta da, gaztelera naiz eta indartsuena izan, hori horrela da. Eta horrek sortarazten du efekto bat, eta hala da. Eta da, sustatzen ez denaren erakargarritasuna. Gertatzen da helduekin eta nabariagoa da gazteekin, eta aurrekin automatikoa da. Hizkuntzen ukipen fenomenoaren aurrean, eta mugikortasuna hizkuntza batetik pasatzea bestera, eta adibidea jartzen da askotan Suitzan. Jendea bazkaltzen ari dela, hitz egiten duela italieraz, alemanieraz, frantsesez eta ezakizen bat gauza gehiago. Bazkari batean hori normala da, baina hemen badago ukipen fenomenoaren aldetik, mugikortasuna hizkuntza batetik, asko menperatzen den hizkuntza batetik, eta ez hainbeste, menperatzen den beste hizkuntza batera, eta buelta. Eta horrek sortarazten ditu arazo instrumentalak. Erabaki hartu behar izatea hizkuntza batetik bestera pasatzen garenean gainera egiten dugu, ahalegin soziala konpromisoarekin, eta euskara hitz egin behar da, eta hitz egin behar da euskara horrela atatzeko, eta bar, baditu dimensio eta konotazio gehiago, pisutsuak direnak. Eta horrek ere galerazten du erabilera normalizatuak ez da. Balio instrumentala esaten dut, jende askorentzat, batez ere euskaldun berri kopuru handiarentzat, komunikazioa ez da helburua. Ez dute euskara ikasten komunikatzeko tresna bat izateko, baizik eta zeharkako helburua dituzte. Eta helburu horiek betetzen dituztenean, instrumentalizazioaren bidez, beteta dago helburua, beraz, ez dute zertan ikasi ondoren erabili behar. Eta hor badugu, adibide pila bat, gazteekin, helduekin, eta nagusiki, funtzionario multzo zabal baten barruan, kasu partikularra dira garbiak, ez da. Gainera badago aitortza, esan nahi dute, nik ikasi dut euskara behartuta eta hemendik horren ez dute erabiliko. Batzuk garbi esaten dute, ez da. Beraz, balio instrumentala dago, batzuk esaten dute, euskara tituluak ezagik zer hobeto jokatuta egoteko lan merkatuaren aurrean, eta hori betetzen denean euskararen erabilera ez da kezka. Bestetik daukagu konpromisoaren dimensioa. Hau da, kontzientziarik gabe benetan indarra baldago. Gaur egun hizkuntza gutxitu bat aurrera sustatzeko, aurrera botatzeko. Eta ikusten ari gara, eragile sozialen indarra eta presentzia gizartean gutxitzen den neurrian, kontzientziarako bideak galdu egiten dira, eta konpromisoa deseustatu egiten da, urtu egiten da, eta indarra ere galdu egiten da. Presio soziala etorri da, azken urtetan, eragile sozialitatik, nagusiki bere kabuz ibili direnak, kontzientzia maila altua zutelako, eragile sozial anitzak gaude hemen, bestetik instituzioak ere bai, bestelako eragileak, euskara sustatzeko profesionalizatu direnak, eta honek sortarazi du autoritate egoera bat, fenomeno bat. Hain zuzen ere, aldarrikatzen denean erabilera, euskararen erabilera. Eta autoritatearen aurrean oroar erantzuten dugu, azterketa psikosoziala aintzat hartuz, erakargarritasuna erakutsiz beste elementukiko, kasu honetan beste hizkuntza batekiko. Badira elementu batzuk gehiago daude, baina hauek hartu ditugu zehazteko. Eta gaur azpimarratu nahiko nukena da, persuasioa egokia dela banakoekin aritzeko, eta banakoekin egin beharreko lanetarako. Hemen, igual, zaigu, ez dugu kontutan hartuko, egiturazko analisia, egitura zein den, eta zintzu diren egituran parte hartzen duten eragileak, hori berdin zaigu, hemen kontutan hartu duguna eta aintzat hartzen duguna da banakoa. Eta banakoaren garrantzia erabileran eragiteko.
Eta, lehenengo, 5 puntu horiek epatu nahi ditut, batetik eragin soziala, oinarrian zeintzuk diren punturik garrantzitsuenak, jarrera eta motivazioaren desmitifikazioa, aldaketaren balioa, zertan datzan, lidergoa nola ahalbidetu proposatzen duguna arrakastatxoa izateko eta gero paradigma. Hau laguntuko dut, ez dut, gero izango duzu kopia, edo internet erosik izango den aukera material hau jasoteko. Eragin sozialaren ikuspuntutik gizarte izan da beti eragile nagusia, gizarte zabalean talde txikiak, baina iritsi behar da, gure ustez, iritsi behar da oraindik berago. Eta gizarte eragina beti gelditu gara azterketetan talde txikietan, edo talde zabaloetan, edo bestela gizarte talde handiagoetan, eta zatiketa horretan iritsi gara gure ustez, iritsi gara aleetara. Eta aleak dira banakoak, giza banakoak, hain zuzen ere. Orduan, erlatiboa da kontzeptualizazio aldetik gutxiengoaren garrantzia, beti gutxiengoa egongo da aldarrikatzen aldaketa euskararen kasuan erabilera, eta besteak beste erabilera ez bada, planak esartzea, eta planak ez badira rotulazioa, eta bar. Kontutan hartu behar dugu, gehiengo handi baten aurrean gaudela, eta fenomen hori eraman behar dugula erakundetara ere bai. Eta saiakera baldin badago erakundetan erabilera sustatzeko, beti egongo da gutxiengo bat hori sustatu nahian, ezta? Eta askotan erakundeen baimenarekin, sustapenarekin, edo askotan modu informalean, eta hortan badira aukerak, ezta? Elementu berri bat sartu nahi dugu harremanetan, hori da izaten den asmoa. Gainera elementu asaldatzailea da, portaeran hizkuntza aldaketa, hizkuntza aldatzea, nahiz eta gai izan komunikatzeko aldaketa sendoa da, ikusgarria da. Besteak beste, hori ez da lortzen, ez dugulako indarrik, ez dugulako behar den kopuru indarrik, ez dugulako botererik, eta ez dugulako kompetentziarik gure ikuspuntua nolabait irabazlea ateratzeko, zabaltzeko eta bestek asumitzeko. Hori da, oroar, harreman personaletan eta karakteristika partikularretan ikusten ditugun zailtasunak. Eta horri aurre egin behar zaio. Eta horre egin behar zaio banakoak kontuten hartuz. Ez egiturazko eskuarten bitartez, horretarako badaude asko eta egokia dira, baina mikro eskuartzean planteatu gara zerbitzea dago, eta horretan ari gara sartzen ez da. Oroar, ez badugu indarra aurrera datzeko gure planteamenduak erabilaren ikuspuntutik besteek edo aldenak hizkuntza erabiltzeko, oroar erortzen gara hor dagoen, hor guztian dagoen horretan ez da. Porrotaren aurrean gelditzen gara, ez gara gustokoak oroar, inposatzaileak izan daitezke, baztertu egiten gaituzte, eta bar. Eta hor gelditzen gara. Azken batean, horrelako orain arte eta garatu gabeko estrategiak aplikatu direnean aldaketak sustatzeko kontrakoa lortu dugu. Hau da, lortu duguna izan da dagoen tokiko estatukoa mantentzea eta indartzea. Horren zintu diren aldaketa ahalbidetzen duten gakoak. Posizio individualak indartu behar ditugu, eta horretarako posizio garbiak behar ditugu, eta erakundeak sustatzen bali baditu asko hobeto. Gehiengo posizioarekin ezagustasuna onartu behar dugu eta hortik abiatu behar dugu, ikuspegi koherente bat erakutsiz, eta lortu behar duguna da gure araua, berezkoa, bertan ulertua izatea. Ulertua izatea eta gainean beldurri gabe, ezta? Gutxiengoa motibatua egon behar da, bere presentzia lortzeko gu motibatuta egon badugu, partikularki, ez taldetan, partikularki gure presentzia bermatzeko hizkuntzaren ikuspuntutik erabilera. Iraunarazi eta handitzeko ere bai. Eta gehiengoak guk gure ikuspuntutik bere existentzia onartzeko. Eta horren kasu partikularretan ez dagoenean erakundearen aldetik, ez dagoenean babesa hau gertatzeko, egiten ditugu saiakera partikularrak, ez modu egokian behar da, aldugu moduan, eta hori printzipioz egokia da, baina normalean hortik ateratzen gara galtzaile. Ez garelako nabaritzen
Eta gainera, ez dugulako eskaintzen aukera identifikatuak modu egokian izateko, ez da. Eta horren aurrean gutxiago erantzun egoki bat jasoteko, espero duguna bintzen, ez da. Helburua, inguru sozial eta materialean ekitea aldaketak sortzeko, eta beste banako batzuk ikuspuntu bera hartzen dutela lortzeko. Hori da, beti persuasioaren atzetik, eragin sozialaren atzetik egon dena. Eta hori da, planteatu duguna, beti. Modu zehatzean, beti aipatu da jarrerak ikutu behar dira. Eta modu laburrean, denboragatik, planteatzen denean jarrerak aldatzea, ari gara planteatzen estruktura aldatzea. Eta hori oso zaila da. Gizakiaren enborra, gizakiaren aparatu psikikoaren enborra da jarrera sistema. Jarrera ez da elementu apal bat, da sistema oso bat oso indartsua. Atal horiek dituen da, kognitibo, afektibo eta konatiboa. Eta nire ustez, gure ustez, proposatzea jarrera aldaketak plan zehatzetan, helburu zehatzak lortzeko, ari gara planteatzen, nolabait, eskeleto honi hankak luzatzea, saskibaloian jolastu izateko. Jarreretan badira aspektu partzialak ikutu daitezkenak, baina ez jarrera bere sistema osoan oso indartsua delako. Jarrerak ematen digu aukera orientatuta izateko, ematen digu aukera optimizatzeko baliabideak, ez egoteko erabakiak hartzen momenturo, ematen digu aukera informazioa epaitzeko, ematen digu aukera posizio bat berehala erakusteko, eta badu atzetik asmo edo helburu ekonomiko bat energia aldetik ez nahi dut. Jarrerak ahalbidetzen digu momenturo kanpoko eta kanpotik datozen erantzukizunen aurrean berehalako egokitzapena erakusteko aukera ez. Beraz, oso sendoa da jarrera eta zaila da benetan aldatzea. Jarreren funtzioak hor dituzue, baina gabitzen gara azkeneko honekin. Egokitzapen edo egokitze soziala. Horretan bai badagoela aukera tokian tokiko planen bitartez jarrerak ikutzeko. Taldetan dagoen jendearen aldetik integratzeko eta onartuak izateko asmoa ikutu daitekelako. Besteak, hori duzue, eta, ez dugu denbora emango dena, zesteko, beste interesgarria da, baina badu funtzio instrumental bat, adaptatiboa dena, badu funtzio bat ego babeslea, geureari eusteko, badu beste funtzio bat baloreak adierazteko, eta badu beste funtzio bat ezagutza kudeatzeko. Ezagutza esperientzia metatutako guztia, eta orduan hori dena aldatzea planen bitartez da, benetan oso zaila da. Beraz, jarrera, mito bezala, ez bada mugatzen azken alor honetan eta banakoen bitartez, zuzen banakotik banakora zaila da. Motivazioa beste mito bat. Helburua lortu arte portaera hasi gidatu eta eusteko bulkada da motivazioa, eta ez beste. Eta gure ikuspuntutik, beharrezkoa den aldaketa bat ez egiteagatik ondorioak identifikatu behar dira, eta ez baditu identifikatzen ondorioiek zeintzuk diren nekez, egingo dugu zerbait. Ondorio horiek arazoaren dimensio hartu behar dute, eta bestela jai, motivaziorik ez dago. Beraz, lan bat aurkitzeko, baldintza hobeagotan aurkitzeko euskara ikasi duenak, jai erabilerarekin ez baditu identifikatzen ondorioak arazotzat. Eta punto. Eta hain erresa da. Eta gero motivazioari buruz egin ditzakegu 1000 ekintza eta 1000 pirueta. Berdin da. Ez badago arazotzat hartzen zerbait, edo egin beharko genuken zerbait, eta bere ondorioak ez baditugu sufritzen arazotzat, jai. Bete motivazioarekin beti lotzen ditugu aspektu positiboak eta kasu honetan negatiboak ezinbestekoa da motivazioa gertatzeko. Eta arazoa sintegita da, azkenean azpimarratzea alde negatibo bat, ez da. Horregatik, zaitasun hauek ditugula, ez gara gelditzen gehiegi motivazioa eta jarreretan, baina bai honetan, aldaketaren balioa garrantzitsua da honengatik, ez da. Plazer sentsazioa beste gauza bat importantea den, ez da. Plazer sentsazioa beti lotzen da aldaketarekin. Etengabeko gogobetetzearekin desagertu egiten da. Eta beti lortzen dugu, saiatzen gara lortzen egoera oso erakargarriak, biguinak, denboran iraunkorrak, eta atzera jate txartel horiak. Eta bilatu behar den duguna da, ekimenen bitartez eta banakoekin ekintzak zehatzetan, sensazio positiboa lortu, baina onartuz aldaketa dela motorra, eta ez gogobetetzea lortzea.
Erakundetze sistemen baitan ikusten ari gara, dinamikak direla oso sendoak. Sartzen direla egitura sendoak, planen ikuspuntutik, prestakuntza planen ikuspuntutik, edo dinamikak rotulazioa euskalduntzeko, edo ez dela erabilerarako estrategia garratzen eta dinamikak zenbait eta sendoago orduan eta aukera gutxiago ematen aldaketarako. Eta aldaketak ez badaude, gizabanakoen arteko lor daiteken plazerra edo sensazio positibo horiek deseustatzen dira. Egituratzen den guztiak balio du egonkortzeko, ez aldaketa sustatzeko. Berdin kognitiboen artean, berdin kognitiboak du, berdina garena kognitiboki, utxura dena antzekoa dela. Berdin kognitiboen arteko interakzioa aurrerapen iturria izateko, batera gatazkatsua eta kooperatiboa izan behar du. Beraz, banakoen arteko harremanak, interakzio horiek, onartu behar dugu, eskakizuna balin badago batetik bestearekiko, batengandik bestearekiko euskera erabiltzeko, eskaera badago, eta ez dugu duten dutzen eskaera badagoela, eta esplizitatu behar dela, ulertu behar dugu aldaketa horretan egongo direla. Une gatazkatsuak eta kooperatiboak, baina biak batera, eta interazioa ezin dugu ulertu bi elementu horiek gabe, ezta? Lidergo albidetu. Banakoak banaka gehitzen dituena, banaka gehitzen dituenak, talde egituretan. Beste aspektu bat lidergoaren ikuspuntutik bildu behar dena, da salmenta, badago, hemen jarrita dagoena nik uste klabe da, ez? Logikaz gertatu behar dena, gertatzea espero du, hau da, euskeraz badakizu, ikasi duzu beraz, euskeraz egin baduzu, logika aplikatuz. Horregatik ez dugu eskatzen ezer horren aurrean. Eta askotan, eskatzeko momentuan ez dakigu nola eskatu. Pentsatzen dugulako, inbaituko ditugulako aukera personalak edo bestelako elementuak, ezta? Horren, eskaera nola planteatzen da. Persuasioaren bitartez planteatu ditek eta marketingaren teknika dira. Eta ez dira modernoak. Hau, filosofian idatzi zen aspaldi. Zenbat gauza alde batera utzi dugu norbait ez konbentzitzagatik, kasu honetan erabilera. Hemen baditugu elementu batzuk identifikatzeko zeintzu diren klabeak lidergo horren barruan, ezta? Izaera, emozioak eta lorpen ikuspuntutik. Izaeran, behar da, ilusioa, ezagutza, konfidantza, honestitate maila bat erakutsi eta boluntate ona, eta humiltasuna. Eta hori betetzen balin badu oroar erakargarriak bihurtzen gara, eta horri aplikatzen balin badu gure bizitza zatiak, gure adibideak, patintzan egokiagotan egongo gara, norbait irabazteko, ezta? Emozioak positiboak edo negatiboak. Lehen esan dudan bezala motivazioaren inguruan, ezta? Aktibatu ekintzaren norabide berean. Eta motivazioa zer zen lehen aipatu dudan moduan. Beraz, hildo negatiboari ez diogu beldurrik izan behar. Gatazkak egongo direlako, baina interakzioaren baitan dago, eta aurrerapenak eta aldaketak lortzeko ezinbestekoa. Aldatzeko aukerak identifikatu eta erabakiak kudeatu. Eskatzen duguna eskatzen ari garena momentura da erabaki bat. Hori da eskatzen ari garena, norbaiti esaten dugunean, modu askoten egin daitekela, hizkuntza aldatzea, edo hizkuntza bat erabiltzea. Eta lorpena, lortu, amaitzak lortu. Balorazio eta aldarte positiboak lortu ditugunean, epai logikoak aplikatu ditzakegu, simpleak, zamatxuak izan gabe, eta oinarrituta idea baten inguruan eta listo. Eta honek funtzionatzen du, aldaketak erakusteko ikusteko. Paradigma, gure ikuspuntutik, banakoekin egin behar dana, eskuartzeak banakoekin hasi bat dira plantatzen zer egin, harremanetan oinarritutako estrategiak erakundetan euskararen erabilera sustatzeko, eta helburua portaera finkapenean zentratu, eta ez arteko prozesuetan, aipatu ditudanak, jarrera eta motivazioa importante dira, eta beti kontutan hartzen dira. Baina portaera finkapena, eta portaera finkapena dator eskaera baten ondorioz, eta produktua da. Ados, eta, honekin bukatu nahi dut, banakoa ez dugu kontutan hartzen eskaera prozesuetan. Beti hartzen dugu gizartearen indarra eta balioak dezakizer exigitzeko jarrera bat eta portaera zehatz bat hizkuntzen ikuspuntutik. Banakoa kontutan hartu behar da eta horretan gabiltza. Talaia institutuan eta IMH-en bertan aurten egin dugu, garatu dugu proiektu bat, hau bera sustatzeko, baina hau horti dator, hain zuzen ere, aurrera pausoak emateko lerro hauetan. Eta lehenengo fase bukatu dugu, eta hortik aurrera etorriko dena, balio gara izango da, atzorren urtean berriro hitz egiteko inguruz. Ez dakit argi golitu den, baina saiatu nahiz. Mila esker.